Andoaingo herriak izan duen idazle garrantzitsuenetako baten izena daraman sariketa honek, berebiziko garrantzia du etorkizuneko euskal idazle izango direnen esparru izaten jarraitzea. Letren ozeanoan itsasoratzen laguntzen duen batela da Martin Ugalde ipuin lehiaketa. Herriko gazteek beren imaginarioetan hazten dituzten 11 abentura paperera eramaten dituena. Euskarazko abenturak dira itsasbazter honetatik ikusten dugun ipuin olatuen kulunkak dakartzetenak. Jatorri, kolore eta estilo ezberdinetakoak guztiak. Nire eskerrik beroenak eman nahi nizkieke etorkizuneko idazle horiengan, idazteko eta irakurtzeko zaletasuna sustatzen duten kapitain horiei guztiei, gurasoei eta irakasleei. Mugarik ez duen letren itsasoen urperatzeko bultzada ematen diezen guztioi. Eta baita ere, haien lanak ebazten dituzten epaimaikideoi. Asgaitezen bada, aurtengo irabazleen izenak ezagutzen. Aldez aurretik, hori bai, zoriona guztioi. Martin Ugalde ipuin lehiaketa, epaimahaiaren erabakia. Andoaingo udalak deitutako ipuin lehiaketa honetara aurkeztutako lanak epaitzeko, Bastero kulturgunean, azaroaren 6an, arratsaldeko 8:30 bildu da horretarako izendatutako epaimahaia. Lehiaketako 9. oinarriak dioen bezala. Udaleko kultura batzordeburua den Aitziber Ugartemendia Zubeldi Anderearekin batera, bildu dira Carlos Linazasori Izagirre, Juan Ramón Macuso Mujika eta Inaxio Mujika Iraola jaunak. Idazkari lanetan eta akta jasotzen, ahotsik eta izpideri gabe udaleko kulturteknikaria aritu da. Lehiaketa honetara aurkeztutako lanak 181 izan dira. Eta azken urteotako partaidetzarekin alderatuaz, A eta B kategorietako partaidetza neurrira egokitzen ari den bezala, C eta D kategorietan nagusienetan alegia partaidetza mantentzen ari da. Hizkuntzaldetik nahikoa maila ona ikusi dute epaimaikidek, D kategorian batik bat. Beraz, txalotzen da egiten den ahalegin hau, eta animatzen dute alderdi literarioa lantzera, teknika literarioak eta ipuigintza bereziki horretarako irakurketa sustatzea ezinbestekoa delarik. Jose Ramon Berrondo, gaurko ipuin, Martin Ugalde ipuin sariketetan, B mailan bigarreko saria. Eta Leitzaran gai hartuta ipuin bat hor kontatu duzu, ezta? Ipuin Leitzarango baiara gaitzat hartuta, pixkat abenturazkoa. Bai, Leitzaran gai hartu guain dela gutxi Burdina taldean sartu naizelako eta asko gustatzen zaizkialako kontu horiek. Eta orduan, ja Leitzaran ezagutu zenuen, Maite ere bai ez, baiara? Bai. Eta horre pentsatu zenuen abentura bat edo sortu zitzekela. Bai. Eta zer da, abenturako zer da? Abentura bada, goiburuko 5 mutil juten diala misterio bat argitzera bizko txalde horta. Argi? Bueno, eskerrik asko. Eixen Maria Gómez, D mailan, bigarrengo saria eskuratu dezuna. Zure ipuina, psikologo baten konsultan garatzen da, ezta? Bai, ni oinarritu nintzen ipuina egiteko psikologian, asko gustatzen zaitelako, eta hortatik joa ipuina. Neska bat Ainhoa izenekoa, dala psikologa, kontsulta baten bezeroen bisita jaso zaitula. Eta bezero horiek dazkaten arazok kontatu dizkiote eta lagun diteie. Eta adibidez lan zaituzte arazok tratu txarrenak. Baina bukaera, ezusten harrapatzen zaitura, ez dezula espero. Osa, intrigata dana daukala, ez? Eta asko tiratzenalitzola, jantzunez, psikologiako kontuk eta burukoak eta... Pentsatzea eta olako gozak eta laguntzea eta entzutea. Buruko gauzakin edo, zirkuseak atenak. Eta buruan dabilzkizugun zauiek, ira guzti horiek eta paperi hartzen ere joera baldagazo? Bai. Gusta ez zaitu idaztea eta sentitetena edo idaztea. Argi, bueno, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, xude, Mikel Laina, C mailan, bigarrengo saria. Eta zure kasuan, epaimahaiak eta esan dutenez gaia
pilpilean gaur egun da ona eta oso sentibera ikusi zaituela, hori jendearen ez dakit herriko jendearen sufrimentuekin da, ez? Piskat etxe kanporatzearekin agian. Hoi da, hartu nuen, telebistan dagoen askotan ikusten ez daula, nola idean jende asko etxetik kanporatzen daula. Iruditu zitzaiten gai aproposa zala Martin Ugalde bezalako ipuin bat lantzeko, ez? Eta hortan oinarritu nintzen, hartu nuen gizonezkoa protagonista bezala, eta bere neskakin gaztetan izan zuen egoera kontatzea ipuin hortan. Eta ze sentsazio eta ze sentimendu eta izan zuten. Idazteako garaian ze inspiratzen zen, bizkat errealitatean da gertatzen dian gertakizunekin da? Ne gustatzen zait hartzea, hola, pilpian, epaimaak esan bezala pilpian daun gai bat, eta hortik hasita pixkan nire imaginazioa eta hola hartuta, pixkan lantza eta hola, eta horrekin izatea ikia. Piskat errealitate eskorra hori aldatzen saiatzen zea, igual. Hoi da, pixkan nire imaginazioa hartu eta hola xe. Bigarrengo urtia, saiatzen zaituela? Bai, ia baita mantziaten saria eta, ilusionatuta. Hortiutzen hasi za, ez? Holtzara jotzea sari bat egitea? Bai, idazleo ez dakizan zerkote. Animo, eta segi idazten. Jasmin Amenjik, D mailan lehenbiziko saria jaso dezuna. Eta nunbait zure ipuinean obsesioa dabilela, ez? Demora guzti nahi dian. Bai. Mentzionatzen da, pixka bat protagonista da gerran bertan gertatzen da. Bai. Eta, obsesioa doka, denetik ies egiteko. Ez du nahi bere izeba osebekin egon, eta gerra ez du nahi gehiagidera. Parte hartu edo. Eta obsesioa dago, ies egiteko. Ies. Eta azkenean, obsesio hori bihurtzen da errealitatean, baina azkenean konturatzen da ez dela hain edertu, berak pentsatzen zuen bezala hain egokia. Iesa atxatu duzu eta lehen saria jasotzekoan atxatu duzunez, kilometro, hemen Andoñan euskotzen kilometro gunean idatzi zenun, eta kaleko zurrumilutek ies egin nahian, Hermonaren etxea junda, han idatzen bintzen nuen, ez? Nahi gabe egin nuen errefleju bat nire gertatzen zitzaidana. Eta inkonsiente izan zen. Nik ies egin nahi nuen, oiutik, genetik, eta azkenean... Inspiratu zinen, mintzat? Bai, baina inspirakurri dudanean, esaten dut, nukana idatzita beste ipuin bat, baina gero aldetu nuen. Alaber esan dizu, zuretzako zailtasunare badala, ama hizkuntza gaztelera dalako, bigarren hizkuntza bezala euskara, eta horrek ere zuretzako traba txiki bat izan dala, edo ganditxuko dezuna, bentsat? Ikustean ez? Bai, nire irakasle ez bazen, ez dakit nola aterako izango zen nire ipuina. Baina, zailtasun bat izan da, baina nik egin dut izan dudana. Azken batean, buru argi jakitzea garantzitsua, hizkuntza batean edo bestean, ez? Ondo idazteko? Idatzi nuen bi eretan, gaztelaniaz eta gero, baina atera. Eta, bentsat ipaimaiei irakurri dutenei, eaki gustatu zaile. Bai, hori. Azorionak, Bezkerik asko.